Bueno, hemen gaude Julen Nafarraterekin, Zinegoak Festivaleko komunikazio arduraduna. Aurten, festivalean, identitate aldakorrak jarri dituzue erdigunean. Errebindikatzeko, ba, bueno, es, genero aldakorrak. Gaur, turrarekin hemen, Euskal Herriak erabaki lelopean, es, bueno, egon gara banatzen, ikurriñak, eta bar, orduan. Zuk zelan ikusten duzu lelo hori eta zelan sentitzen zara lelo horrekiko? Ba, nik uste justo bat egiten nobela guztiz aurten Zinegoakek aldarrikatzen duenarekin, ez? Azkenean eskubidea izan behar dugula, ba, gure burua zer garen, nor garen erabakitzeko eta aldarrikatzeko, eta inork ezin duela, esan, inork ezin duela erabaki nortzuk garen, ez? Eta nik uste hori aplikatu dezakegula apur bat identitate nazionalari eta genero identitateari bebai, ez? Norberak badaki zer den, norberak badaki zelan sentitzen den, eta hori norberak eduki behar da eskubidea hori aldarrikatzeko eta erabakitzeko. Nork baino bakoitzak bere burua, ez, esateko zer den, zelan sentitzen den eta hori lau haizetara zabaltzeko. Bueno, eta bestetik gaur ikurriñak banatu ditugu. Bilbo beteta dago, ikurriñez beteta dago, zer sentitzen duzu hori ikustean? Bueno, ba, niri bere esposa, ez? Azkenean da, ba, hori nik bebai, ba, kolore horiekin nire burua identifikatzen dut. Nahiko nuke bebai ikurriñaz gain ere bestelako kolore gehiago ere egotea. Azkenean Euskal Herria anitza da eta LGTBIQ+ kolektiboaren koloreak ere egotea. Eta horretan ari gara justo Zinegoaketik ere bai eta uste dut justo bateragarria dala, ez? Ikurriñako hiru koloreak, LGTBIQ+-eko hortza darreko koloreak eta Euskal Herria osatzen dugun kultura guztietako koloreak ere bai, ez? Euskal Herria anitza da, solidarioa, irekia eta nik uste hori islatzen ari garela edo saiatzen ari garela bai gure eskutik eta baita Zinegoaketik ere, ba, hori, nazio irekia garela, mundura irekia, gure buruaz harro gaudela, baina mundu osotik datozenei ere, ba, ateak irekitzen dizkiegula. Bueno, ba, Julen, eskerrik asko, mila esker. Ba, izeu eri.